inok ez dago artelanak erosten. Oso jende gutxi. Orduan, artistak ez baldin badauka, mundik jan, ez baldin badauka, adibidez, etxe honek ero museoa gauzak erostetxue, baina oso puntuala da, hortatik ezin da. Ez baldin bada gule, etxetara joatek ginen garen ere gariko baldin baza, etxe horako puskatxo bat gorputza zauken etxetan, gorputza ero, artisten kuadroa zenen. Herrikoak bestek ez bazan, hori izan, mote zotzun, etxe, baina hori moda ero, etortzen dan horako, beste marka batzuk horre, aki eta aurre eta zera, horako, zer, hori minimalismo eta zera, muebli ebe, dana da, eta paretan poster bat erozer, ez dotzau gure entidadearen, gure izateko moduaren barruan leku bat ez dago hortarako. Ez dugu beharri, zu Europara joaten zanean, Holandan da, egon da, bueno, nire gustatzen jata asko horrek ez dabe kortinaik eta jartzen. Eta behiratzen dozu, mi oso behirasaldean eta nerako. Eta behiratzen dozu eta artelean dauzke paretatan. Osa, Europa Zentral eta Ameriketan ez nahi zehon, baina ez hola esateko. Baina joaten zanean, bai gaztiak eta bai dauke kulturalki ohitura bat ere arte lanekin bizitzeko. Eta hor dago, ardatza, hor dago, bai, artista, eta nik beti esan dugu, galtzetinak guk egin eitzin ditu, baina horto zigoiaz. Ez da posible.